noiz eta zagata hondigu, eta nahigo dugu, eta noiz eta golpea onaguan, dena bat, da oso erra, oso ona. Sentitzen da zerbait gehiago, hola beti janzten zarenean eta ja badakizu jendeare asko dago eta... Zubietarrak ikustea hor ateratzen iskina guztitatik, beraien mozorroekin taula, ez? Herrian zehar gabiltzalik, eta jende zarra eta adintua legotara atezen legit ikusten du legen hori, hori guretzat gauza polita da, ez? Joariak jartzea, da beti ilusio bat, delako zere igual ikusten dugu, otxura bat guria dela. Alkartzen gerenean, han sentitzen dut zerbait berezia izango zen bezala, alkartzea hori, ez? Goiziak ekita, joaten naiz, argi eske, belarra da, belarra, eta hola, badauke behi bat hor, astua eta hola, aretxe txar bat, eta zurire garbitu, bazkaman, eta gero eurreen, pixkat, dema pasatzeko pixkat. Joan duen, txiki-txikiti, bat zazpi urte da gutxi eri, zazoi baten, ibiltzen gehiago ez, orduk asko, leheno, igual, goizien ebile eta arratsaldien berriro nahi zaten zuen, eta bere orduk asko, eta oso txarra da. Ni goizean zazpikalean jekitzen naiz, eta zazpiterritan joaten naiz lanera. Kanpoan aritzen naiz lanean, arratsaldeko zazpikartean aritzen naiz, etxera gero etorri, eta hemen aitari eta pixkot laguntzen aritzen naiz. Lanak egiten, ardiak, txerriak, behiak. Gu bere hauten gara hain esperuen zerbait iteko, beti laguntzen du. Eta batez ere negu partean ardietan. Hasitzen gara nobiembren eta maiatza arte ematen du bere lana, leheniziko bildotxak hasi kendu, jo jaitzi, eta hortan. Nire semeari ere gustatzen zaio, badu bista hona arrietan. Behiak ez du lana ondio ematen bat du egunero bere lan bat. Txikitan ikusi nituen besteik nola joten zuten joariak, eta gero ni hasi nintzen joari jotzen txikitan 6-7 urte nituela, eta orain arte. Irakusteko eta txikitan eta beti izaten da maizua, eta gero ja bestiari begituz ikasten da beti zerbait. Lino Elizalderen asteroko lana ez da bakarrik irina egin eta gero saltzea, baizik eta zubietako errota zaharraren historia jakin nahi dutenentzat gidari izatea ere. Historia kontatu ondoren, joaten gara errotaren kanpotik, bat ere sartu gabe oraindik, eta joaten gara ikustera azpiko turbina, ardatzak, eta han demostratzen dut nola funtzionatzen duen uraren indarrakin turbina. Eta ikusten dute besteak kanpoan martxatzen. Eta hortik jarraitzen dugu bidea errotako kanpoko aldetik, eta gara, sartzen gara barrenera, eta 3 errota daude, bat gariarena, eta 2 artoarena.
Linoren etxeko gizonezkoak ohitura den bezala joaldunak izan dira denak. Besteak bezala, joare txiki batzurekin hasi zen Lino, baina laster hartu zion erreleboa anaiaren bati Zubietako nagusien taldean eta gaur egun oraindik taldean jarraitzen du. Goizean nik lana ordutegia dauket, 8 eta 4 denetiken, arratsaldeko 4 eta 5 lanetik etorri eta bueltan itxeko lanak, eta gero familiare Andria eta semea badauzkat, eta hori etortzen delik, pixkat horrek ere itxeko lanatan eta laguntzen dit ez, eta gero buelta esku bat ere txakurra bat badauko, pixkat mendian ibiltzeko, eta horrekin mendian irtero bat mendira egin, eta buelta esku bat egiten dugu, eta hola. Ni hasi izango nintzen, urtiak ez ezkit, seguro, txikia. Eta, gero ja handiak inzazten zera, 16 urte, 15 urte, gero itxian aita eta ama baldin badire, aita baldin bada ibalduna, oain emakumik badaude ez, joarik inubitzen denak, aita baldin bada ibalduna, beti ere, arrexego da, joalduna etortzia, baldin bada lehen, joalduna izana. Goizien jaiki eta serrari bat daukagu hemen herritikan kilometro bat eskaxera, ara juten ez lanera. Bertan, borra ekartzen dugu zurak kanpotikan, eta hor egiten dugu bigak eta tablak telatutako eta konstruzioko eurra prestatu dugu. Joalduna naiz txiki-txikitatik. Hemen joariekin hasten dira aurra direlik. 3-4 urteekin hasitzen dira herrian ibiltzen, eta ja gero gorputza pixkot egitekin hasten da ja joaldunekin. Gustatzen zaigu hori erakustea, ez, erran balik. Erakutsi horrela ibili oso berezia delako, ez delako bestetan ez dago. Ni goizean normalian 6 aldian hola ikitzen naiz. Eta 6:30 aldian atatzen naiz etxetik. Eta Donestelera jetxi, eta hor hartzen dut kamiona. Normalian dagonia mintzat gur asko Frantzitik ikasten dugu. Eta gero hemen ere bai, nausiak hemen basoak azten ditugu bertan ere, inguru honetan, eta hor meditiken ateatzen duten negurra, hor kargatu eta nara jautsi, zerreira.
joalduna oso txikitatik, uste dut 5 urte o gehienez 6 urte nezkala, aitari itxoiten nion fabriketik etortzeko, eta etortzen zenean errege bezperan mintzat oroitzen naiz askotan, hori ez, errege bezperan bazkal ondoan jartzen dituen joariak, eta aliatu izan du naiz iturenen bakarrik ibiltzen. Ez, bakarri jarri eta 6 urte bola izango nituen, ez? Ituren herria Nafarroako Malerreka ibarrean dago. 3 zatitan banatutako herriskata, Ituren bera eta Aurtiz eta Lasaga auzoak. Inguruan duen Ameztia mendiko baserri mordoxka ere udalerri honetakoak dira. Plaza erdian, 18. mendearen erdialdera egindako etxe eder batean dago udaletxea. Herritik hurbil Ezkurra ibaia zeharkatuta, erdiaroko puntu erdiko arkua duen zubi zahar bat dago. Iturenen urtarrileko azken igandearen osteko asteartea. Goizeko 9 dira, eta Itureneko auzokoentzat eguna astela doa. Gaurko egunean, zubietarrei zordieten bisita egin behar dute. Behin ondo gozalduta, joaldunak denak elkartu ondoren, janzten hasiko dira. Joaldunen oinarrizko soinekoak. Kolorezko alkandora, ongi almidonatutako azpigogona zuri baten azpian galtza urdinak eta abarka parea. Ahari edo ardilarruek osatuko dute jantzien gainerakoa. Larruak bata paparera gogorki lotu behar da, eta bestea bizkarrean jarri. Joareak jartzeko maixua dute, joareak gerrira lotuta ondo jarrita egon behar baitira. Joareak bakoitzak jaunak baditugu. Lehen joareak utzi izaten ziren eta ibiltzen zen posible zeligen eta esperuan egoten zen jendia joareak lortzeko, jartzeko. Malerreka ibarrean. Iturenetik 3 kilometrora baino ez, Zubieta herria dago. Zubietan gaude orain, astearte berean. Gazteak izango dira joareak jartzen lehenak. Hauek puskabila joango dira etxez-etxe, geroko gosari, janari edo mahai inguruan joaldunak bildu behar diren momentuetan janaria prest izateko. Antzina festetako gastuetan herriko jende guztiak parte hartzeko modua zen puskabiltzaile hauei janaria ematea. Gaur egun, udaletxearen esku geratzen dira diru kontuak. Gosari eder baten ostean, Zubietako joaldunak prestatzen hasiko dira iturendarrei ongi etorria emateko. Gertu daude Itureneko joaldunak. Eguneko ibilbideari hasiera emateko 2 hilaratan jarri eta gerria modu berezian mugituz, joarei hotsa ataraziz, herriko kaleetan zehar buelta batzuk emango dituzte. Ituringo jarotza erramun joakin,
Asa erre homen zaude zeren dugun jakin, santurik ez daiteke fiatu zurekin, San Cristobal urtuta johariak egin. Arotzak errandino bere Andreari, urtu behar dinagu ekarran santu hori, gizon nahago isilik bekatu dukori, etzionagu herranen sekulan inori. Aurkitzera bidea hartuko dute atxeden laburra egin ondoren. Baina aurretik, naiz eta bidetik aparte egon, Itureneko kale guztietatik egingo dute bira. Bi hilaren aurrealdean doazen joaldunetatik batek, aldizka adar bat joko du, ibileraren erritmoa jartzeko. Jo dezake bikoa, papam, oso erraza. Edo irukoa lehenago jotzen zena, orain aurtizko barrioan jotzen dena. Pam, beste pausera. Ibilbidearen bigarren zatia hasi behar dute Iturengo joaldunek. Aurtitzeko joaldunak izango dira lehenak harrera egiten. Isopoei, joareei eta joaren zaratari garrantzia handia ematen zaie. Zabaltzen duten indarrari esker, espiritu txarra kuxatu eta lo dagoen lurra iratzarri, gardendu eta bedeinkatzen dutelako. Denak elkarturik eta musika lagun dutela, amaiketakoa egingo dute, oraingo honetan Aurtizen. Geroxeago, Zubietara bidea hartuko dute. Bien bitartean, Zubietako plaza jendez betetzen hasi da. Joaldunak heltzen hasiak dira Zubietako udaletxeko lokaletara jantziak jartzeko. Umeak ere hurbiltzen dira, nagusien ohiturari jarraitzeko. Jatorriz, joaldunak Ituren eta Zubietakoak dira, eta 3 kilometro baino ez daude batetik bestera. Hala eta guztiz, bai joaren zarratan edo ibileran eta bai jantzietan desberdintasunak daude. Zubitarrak gainean kamista xuria eta Iturendarrak larrua bat baita. Horretan diferentzatzen dira. Eta larruan atzean bi joaren txiki mutu. Eta gero, pañulo ere diferentea daukagu. Guk pañulo nabarra, hau, eta beurek lehenago guk inuna baita ere, beste bat. Inauteritakoa hola gorri bat handia. Mozorroekin batera, giroa berotzen hasia da Zubietan. Sasoi batean, mozorrotu ahal izateko mutil-zarra izan behartzen. Esaten denez, ume jendea plazara hurbildu ere etzen egiten mozorroen beldur izaten zirelako. Saio modura eta auzokoen bila atera aurretik, herritik buelta batzuk egingo dituzte joaldu.
Ituren eta Urtizeko joaldunek, denek elkarrekin urdaila ederki beteta Zubietara bidea hartuko dute, zati bat furgonetan sartuta egingo dute. Ordua heltzean, Zubietako joaldunak herritik atera dira. Aurretik, txapel eta brusa beltza jantzita gizon bat. Noizean behin, korneta txiki bat joko du taldeko joaldunek ez dezaten erritmoa gal. Errota zaharraren ondora heltzean geratu eta zain egongo dira Iturenekoak heldu arte. Auzokoak badatoz pixkanaka elkartu behar diren lekura. Zubietarrak ere martxan jarri eta elkartutakoan eurek ezarriko dute ibilaldiaren erritmoa. Momentu horretan, 80tik 100 joare ikaragarrira entzuten da denak batera zarataka. Durunda gorzekoa da. Joaldunek plazara joan aurretik, herritik bira bat egingo dute. Bien bitartean, karrozak eta mozorroak zuzenean plazara egingo dute. Batzutan, beldurrez egoten gara, berrez den atertzen mozorro horik eta gutxi bai gara, herria nahiko txikia da. Eta orduan, poz hori ematen dizu ikustea, ikergarrizko gauzak ateratzen dira, eta sua eta kea eta ateratzen dira mozor zahar horiek, eta noizta zaharritxura handiagoa izan, orduan eta guztara dago. Zen guztuko nahi hau bihurtzea pasala, mozor modernoekin egindako gauza bat, eta dena izatea itxura hori, itxura estraño hori. Jendea plazan joaldunen zain dagoen bitartean, mozorroak arduratuko dira jendea ez aspertzeaz. Zubietatik itzulia egin ondoren plazara datoz joaldunak. Inauteri hau naturari lotuago dago Euskal Herriko beste edozein baino. Diotenez, ospakizun honetako aspaldiko parte hartzaileak derrigortuta zeuden 3 egunetan joarerik ezkentzera. Atsedena, auzpez egiten zuten eta joaren sokak hain zeuden estuki lotuta salda baino ezin zuten hartu. Sasoi hartan, aurpegia zapi beltz batekin estalita erabiltzen zuten. Inauterietako jaiak bereziak izan dira betitanik, garizuma aurreko jai eta ospakizunak izan direlako. Era askotako erantzunak sortarazten dituzten festak izan dira inauteriak. Erreakzio edo erantzunek zentzumenak pizten dituzte. Kasu honetan, ikusmena eta entzumena. Ohituraz, joaldun taldeetan gizonezkoak baino ez dira ibili. Azken urteetan berriz, emakume bat baino gehiago ikusi dira joaldun.